Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri FIFA 23 honetara. Eta bueno, FIFA 23 denez aktualizaziorik ez dago, FIFA 24 batera dutelako. Eta gara eta joango gara, bueno, hemen gabiltza lehen da biziko posizioan, bi partidu irabazita Serie B honetan. Gure helburu izango litzateke igotzea, eta jarraituko dugu espalekin ea gure helburua lortzeko gai garen. Entrenamendua garrantzitsua izango da beti. Vale, saldu du Alessandro Murria Besikitasi 2.400.000 gatik. Hor da Poli. Entrenamendua. Eta partido eguna. Ia helburuak? Vale, helburu izango litzateke taulerdian gelditzea, Copa Italia Frentza erotza final sortzenetara irautea, eta jokalarien irazten duten uneko 10 baino gehiago ez igotze. Jokatu dugu partidua. A ber, hemen gertatzen da. Polian hemen Lamantiaren gatik. Ontziniren gatik eta Rabiren gatik Nainggolan. Bueno, Nainggolan no jolastu dezakezu. Badazko jokalaria gazteak direla, eta bueno, zeo zergatik fitxatu ditugu. Bueno, eta debut bat. Hain nire begiak. Joango gara baloia ikutu lekua arte. Barra, egon daizik aukeran barrura. Bai, ez bai. Poli gainera, delito eta gola. Txarto. Arrobiko jokale bateko la jartzea. Uste dut nintzen galduko.
Eskerrak pasea atzera egiteko hori ikusi dala. Nolako gola, bigarrena Polik. Langara eta Barrura. Atzetik bakarrik etorrita. Bueno, ere zelutara bidela el baloi hori, Gure panein gola. Hori da atezain gaztea zena. Edo garrana. Balzania. Bueno, pase... Bikaina ez nuke esan. Hurak etortzera erazo. Gu kontra erazoan ongo gaude. Vale, utzi eta hiru, hemen biziko zatia. Urteen ez dut begiratu.
Zela Liverpoolera. Zaniato. Entzarrota iruzuta dena arteratze. Rinda. Lehen da biziko aldaketa. Eta maestro hemen. Dickman. Ez da zure eguna izan. Bueno, ahora egin behar gauza zen. Eta orain poli. Nabirengatik eta tripadeli. Celiarengatik. Kornerra. Eta derecha. Matesenak dute hor utz larri eta Balsaniak bi gol. Polik bi, Balsaniak bi. Baleari. Agarba garretzen du da eta hor azten du eta barrura. Horrelariek pausetzeskorik ere zut egin. Eta Raul bosgarrena ja partidari bolobilketa emateko. Rabi.
listo. Irutik iru. A ver. La ringrazio per aver accettato di venire ai nostri microfoni. Liberiamo il mister. È tutto, grazie. Presti, presto. Baina urteak eta non agertzen dira. Hori ez. Poli.
Ongi. Vale. Vale. Vale, jarraituko dugu. Entrenamendua. Oraingoz horrela emango monzin nire aukera partidu honetan. Palpiza. Vale, jarri aurrean, bueno. Espero si deben. Este batzuk goian ematuten goian lehan daude. Berri zaigu. El sistema algo que lau hiru. Rush.
Zenbaki altuen handik ez du ulertzen zergaitik. Dauden 80 dolako zenbakiak. Ulertu ezaket, adezen izan dela 12 zenbakiak ez 13. Horretaz aparte... Si aukera pikutan. Ya, corner. Baloia kanpora. Lan, ahora se olvida. Zorra. Arriba. Eskerrak.
Oraingo aldaketa bat soilik. Eta hola. Jarrera mantenduko dugu. Celia hor. Ongi. Momento garrantzak digutako da. Eso me va barricada. Bien, ya se trae.
non è una... La ringraziamo per aver accettato di parlare ai nostri microfoni. È tutto. Grazie ancora per la sua gentilezza. Bueno, hor jokatu beharko duzu, como espal. Como espal. Ez dut ustori izango zenik, baina beno. Mola. Ai, irudika guai. Como mola. Barkatu. Nizan dut eragotzi. Ah, Fábregas. ¿Fábregas? Cutrone.
Ai, hori ezin nire asmoa, bueno. Eta gaini regola. Markagailu erazteko. Bueno, hanka ugari zeuden horrela, Vale. Oye, txartel gorria. Bueno. Kontuz. Ongi, ongi. Eta hola, zazpigarrena denboralean. Binks. Hola, penaltia. Legea. Ba.
Hirugarrena. Atzeen aldea baino lehen, gol psikologikoa. Agarro. Rainier kanpora, Pedarengatik eta Zendeiriz, Zanelatorengatik. Defentsa esatik ez du hartu. Vale, llevarme un baloia zoritxarrez. Simulako geldiketa.
Horrelako aukerak ezin dira galdu. Dezagun apur bat baloiaren jabetza. Eta logarrena. Lasaitasunaren nola. Joren bigarrena. No sé, tu riña. La otra. Voilà. Jokatuko ditugu.
Grazie per la pazienza. Possiamo dare inizio a questa conferenza Capel. stampa. Era l'ultima domanda. La conferenza stampa finisce qui. Grazie. Was denn? Aloha. Galdetzen badugu edo golik sartu.
Hola. Bécate. Horren falta izan da hori.
Hala. Aukera goleatu behar dira. Zen olako geldik eta. Ja.
Bueno, beta. Bueno, lau puntuko aldea. Zeo zerba da.
Oazen jokatzera bestela. Cagliari. Teron.
Hala guazen. Hola. La gran jarri da. A ver. Zailtza fin, Onsi, jo.
Bueno, Warnerra. No sé, de verdad. Golak eta asistentzak banatzen ditu Juan Xuji. Zenulako euriza parra dagoen kaleak. Tikutu. Hala, lapurreta. Vale. Azkenean gola. Bederatzigarrena ligan. Eita, Fidis. Putz, eta lau. La sutoñera.
La Gampora. Ascoli.
Hala. Reginaren kontra. Azkenengo partidua. Hala, guazemank. Txartela, Txartel gorria. Ongi ez du gole gazan minutuan. Bueno, a ver. I do not understand. Hola. Epa. Goldoriek. Ahí era discusión y ayuda. Zer moduko lesioa.
Susto bat izan da soilik. Uy. Hola. Control para ahora, hola. Hori ez dela zelaia. Hori agian oso horre jongo da. Bestaldera. Arte zein aritzen ez den lekura. Poli. Celia Tripadelli.
Eta hirugarrena. Orain bai. Gara saldu esten aldaketa. Laugarrena. Eta utzekin dikatzen da gara ere. Zego gehiagia sola. Venga, venga. Uy. Ya. Llegó Corea, cojo calda de ahí. Desgarro en la hostia. Osundo. Uy, calda de desgarro. Aupa ahí. Beno lagunok hau izan da dena, espero gustoko izan zaizuela, torrengoan gehiago. Agur.